Bale, adibide bitxixamarra da agian, baina balio lezake ikasketa modu tradizionala eta proiektuetan oinarritutako ikasketa sistema bereizteko. Tradizionalean ikasgaiak termodinamika, fluido lipidikoak, biologia, hegaztien ugaltze sistema eta proiektuetan oinarritutako sisteman berriz, nola ikasi? Arrautza frigitu bat egiten, ikasiz, praktikatuz, arrautzak puskatuz. Gaur Orona Ideon PBL Day ospatuko da. Mondragon Unibertsitateko ingeniaritza graduetako proiekturik onenak aurkeztuko dituzte ikasleek eta irabazleak izango dira. Has gaitezen! Hau eta jolaz egiteko, ez da? Guri planteatu ziguten problema bat, esaten itxaso noain ozeanotan dago plastiko pila bat, eta ezin dana jaso. Guri planteatu ziguten proiektu bat, sistema bat, jaso batzona, guretan aurkitzen da plastikoa. Materiala ematen dizute eta konpondu etzazue arazoa. Hori da, esaten dizutena. Eta guri marra dut diseinu eta gero pixkanaka gure makina aurrera. Muntaia hone guztiak zertarako balio du, proiektu horrek. Azkenian, Hernaniko futbol taldeak esan zigun nola halko genuen aurreztu beraien energia kontsumua. Horra aldan ikusi plakak iten duena da energia solarra, energia elektriko bihurtu, eta kablea honen bitartez eta hemen ikusten da elektronika bitartez, iten dena da almazen hau bateria batzutan eta soberakin bat egongo balitz, energia hori bolkatzen da, hemen ikusten da berogailu batera, eta egiten dena da energia termiko bihurtu. Lan gogorra, ez da? Azkenen hemen semestre oso bateko asignatura guztik batzea eta badirudi dela lan polita bada, baina azkenen badakigu gau pasak eta egite diela eta batez ere astelenetan agertze dira hor pizza kaja batzuk unibertsitatean. Deuna da bizikleta bat ekologikoa eta elektrikoa, hori izango zen bi hitz nagusiak. Eta hartu deuna da bizikleta komertzial bat, eta jungea mozten eta ordezkatzen bertan bambuzko barrak. Hementxe dakau rueda izango zen elektriko bat, eta gero hau jarriko zen aurreko ruedan, eta mandoan bitartez lortuko genuke elektrikoa bilakatza gure bizikleta. Hau oso komplikatu iruditzen zain niri, hau ez da jostailu bat. Ez, hau ikustetzen ez da gukin deuna da simulatu zentral hidroelektriko bat. Ze elementu ditugu hemen? Edakau bomba bat, iteuna gure zentral hidroelektrikoan saltoa izango zana simulatu, hemen dakau generadorea, ikustezuena izango zana, Hemen ura dago, hor goran? Bai, hor goran ura dago, eta oain ningo deuna nahi bazu erakutsiko izan nola turbinatze deun, gure turbinakin, ura pasatzen da hemendikan, bombatikan, eta jazta, turbina funtzionatzen, eta ikusteu generatzen nahi gara argiakin, eta mobila kargatzia lortze dugu. Bai, hango pantaiatik kontrolatze dugu. Ze ikasgai aplikatu behar izan duzu edo, ze zagutza proiektu honetan? Gutxi gara bera 5 ikasgai gara izan dianak, bat izango zana makinana, ikuste du generadoreakin makina bat aztertze dugu, baita mekanismo, bazka gure errodamenduk, engranaje eta lako sistema batzuk baita mekanismoa lantzeuna, elektronika guztia baita gu montatu dugu, azien hortaz baita ikasten ibili geha, mekanika de fluido baita eman dugu, eta ikuste zuenez, ura muitzen denez, galera guzti, eta nola muitzean eta bidena, eta baita automatizazioa dana. Prozesu guzti programa baten bitartez. Beraz, hau bai dela, proiektu bakarrean ikasgai mordoa, ez da? Dana sartzean. Ia dena. Bai. Zuek zarete, diseinu industrialeko ikasleak, ez da? Zuek ideia duzue, eta gero ideia horri forma ematen duzu. Pixka bat harrituta nago, whiskia saltzeko ideia dela, ez da? Nola? Ikusi gendun, oso klasikura da whisky on the rocks. Atanin dagoena da botella bat, daukena ura eta whisky xe,
eta nastateko posibilitateak azu, 2 botella baten. Hemen bat, eta hemen beste. Eta zuek hau guztia landu duzu, lehen esan duzu, hemen ez du ematen, baina teknologia asko dago. Geometria hau lortzeko, hau, botellan geometria hau egin duen, glaziarran forma eta izotzan formak karteko burure erabiltzailea eta. Eta zuek eman jozuen forma. Bai, forma guzti, hau dana ordenadoriaz da hende, da ordenadoriaz modela eta geometria guzti. Eta horre guztia, lan horre guztia, saria izan du, finalista zaurete, ez da? Bai. Bueno, sorte hon. Eskerrik asko, agur. PBL, ingelesez, Project Based Learning, ez da, euskeraz, proiektuetan? Oinarritutako ikasketa. Ikasketa, ez da, zer emango luke, zer eskainiko luke modu berri honek? Bueno, proiektuetan oinarritutako ikasketa hau bilatzen duena da, kompetentzia garatzea, ez? Ez bakarrik ezagutzak, ohiko ikasketa batzuk izan ditzaketen oinarri izango litzatekena. Ikasgaia buruan duguna, ez da? Ikasgaia hortxe dago, ikasgaia hor dago, eta ezagutzea guztiz beharrezkoa, eta funtzioan hortxe dago. Baina ezagutzaz gain behar duguna da egiten ikastea eta pertsona ere izatea. Eta guzti horrek uztartzen ditugu proiektu baten baitan. Nire kabuz, ez da? Askatasun guztiarekin? Askatasun guztiarekin, baina askatasun gidatua da. Hau da, helburuak oso garbi dauzkagu, ez? Guk badakigu zer lortu nahi dugun ikasle horiek ikastea prozesu horren bukaeran. Eta horretarako guk gidaritza lan egiten dugu. Nahiz askotan beraiek ez dien ohartu ere egiten hor gaudela. Beraiek autonomoak dira eta guk duguna da bermatu, jarraitu beharreko bidea, jarraitu dutela eta helburuetara iristen direla. Azkenen gure helburua da, helburu horiek lortzea. Niri, bukatzeko atentzioa deitu diren gauza bat da, merkatuan jartzeko moduko produktuak direla asko eta asko. Hau bai dela errealitatea. Hori da. Saiatzen garena da proiektuak ere ahalik eta realenak izaten, ez? Ez daitezela izan maila teorikoan gelditzen diren proiektua, baizik eta behar konkretu batzuei, jakin batzuei, eta kasu askotan ere enpresak gauten dira atzetik, behar hoxe plantatzen dituztenak. Orduan benetan bezero badago nolabait, proiektu horren emaitzaren zai. Hori da. Eskerrik asko. Zeuri. Zer saltzen duzue? Barnetik argaztatu dagoen motxila bat saltzen dugu. Plaka solar horrek kargatu ingo luke zirkuitoan. Da robot filobiatu bat, eta gu jartzen diogu kobrezko ari bat, eta horre sartzen dio korronte bat horri, eta horri jarraitu barra duke. Eta azkenen hau erabiltzen da askotan, almazenetan daula, gauzak alde batetik bestea emateko. Eta talde honek finalera iristea lortu du, ezta? Esaten dut, meritua dela, ezta? Informatika ez delako behar badain ikusgarria, robotak eta energia eta hori bezala, ezta? Erabaki genuen itxia rehabilitaziorako zuzendutako aplikazio bat, eskua eta eskuin muturra rehabilitatzeko da. Eta itxen dagoen azkenean da, sentsore baten bitartez, eskua erregistratzen dau, pasatzen dago ordenagailura eta ordenagailuan guk gure eskua 3D ikusten gau eta bitartean errepika behar ditugu hemen agertzen dizen ariketa. Nik beti eskatzen dut, hori nola funtzionatzen du? Jarri eskua gainean. Zumen gainean. Bai. Eta da eskua giratzea. Guztiz? Ondo itxerakoan berdea ateratzen da. Bai. Eta gaizki egongo baliz? Gorrixa agertuko zen eta horia da kasi indosula. Geixo geratzen jartzen da. Badirudi hemen bukatzen dela bidea, ez da? Baina zergatik, ez? Amets egin dezagon, ez? Zer gerta daiteke honekin? Bai, begiratu genitun gainera ze kompetentzia geneuzkan merkatuan, eta printzipioz ez dugu harrapatu horrelako antzekorik. Patentatu egin beharko duzu. Orduan, bueno, agian, bai. Diseño Korneako zelulen kultiborako euskarri baten diseinua horrela izena du proiektuak, baina zuek azaldu beharko diguzue, zertan datzan. Korneako trasplanteak egiteko gutxieneko zelula kopuru bat behar da, eta ezinbestekoa da zelula kultibo bat egitea. Kultibo horiek gainazal lauetan egin ohi dira, baina korneak begiaren forma duenez konkaboa da. Horregatik, orain arte zelula horiek baztertu egiten ziren. Gure ideia izan da kornea lautzea, alferrik galtzen ziren zelula horiek aprobetxatzeko. Y de esta manera
reciclar de alguna manera las córneas que desechaban. Eso es. Y bueno, este es el dispositivo que... Hau da diseinatu dugun gailua. Une honetan funtzionatzen duen ala ez egiaztatzen ari dira transfusio eta giza eunen euskal zentroan. Hortaz, iaia merkatuan dago. Probatzen ari dira eta funtzionatuko balu kornea transplanteak egiteko dauden itxaron zerrendak murriztu genitzake. Estas de espera de hoy en día que pueden llegar a ser muy largos durante años incluso. Ingeniaritza biomedikoa ikasten duzue. Orain arte nahiko ez ezaguna zen, ezta? Bastante desconocida, ¿no? Bai, oso interesgarria da. Denetarik ikasten dugu mekanika, elektronika, biologia, biomedikuntzaren arloan gauza asko egiteko aukera ematen du. Oso ondo, eskerrik asko, neskak eta zorte on. Enpresak ikerketa zentroak azkenan, zuek duzue, azken hitza nork irabaziko duen, ez da? Lau finalista hauen artean, ez da? Ez da izan. Zelana, ez da, zelana. Begiratu duguna da, alde batetik problematika edo arazoa zein dan ondo identifikatu duten, gero, prozesu osoa nola eman dioten soluzioa arazo horri, nola aurkeztu duten eta ondo argitu den, eta gero baita ere, soluzioa aurkitu eta gero, bai, nola merkaturatu soluzio hori. Izan ere, harrigarria da, ikasleak dira, baina batzuk saltzeko moduko produktua dute. Bai, batzuk badaukate, bai, enpresekin elkarlanean ari dira, kasu baten konkretuki, eta badaude frogak egiten behar bada merkaturatzeko. Eta baita ere galdetu egin diegu profesionalekin kontaktua izan duten, ez da berdina aurkezpen bat egitea inorekin kontrastatu barik, baina profesional, bai merkatuan dauden profesionalekin kontrastatzen direnean gauzak errealitatea ikusten da. Gainera bizitza horrelakoa da, ez da? Bizitzan ez daude ikasgaiak 8-etatik 9-etara, 9-etatik 10-etara, bizitza da erronka jarrai bat, ez da? Etengabeko erronka bat. Hori da, teorikoki gertatzen diren gauzak, praktikara eramatea, ez baldin baituzu ikutzen, ez? Azkenean hori da, zientzia eta teknologia ikutzea, eta baita ere gauzak txartu egitea. Bueno, zu badakizu nork irabazi duen, ez diguzu esango, ez da? Suspentsa mantenduko dugu bukaera arte. Orain, irabazleak. Eskerrik asko. Zuei. Irabazleak, proiektuaren solución para el cultivo celular en la membrana de la